Ongietorri beste behin ere Pots eta Lotsen saiora. Zeran zaudete? Gu hemen primeran etxean lasai-lasai. Nerea zure txanda. Bai, barkatu. A ber... Lots nerea, begiratu zer heldu den gutun sekretu bat. Eta nork idatzi du? Nerea gutun sekretu bat, ez dakit. Familia osatu dut. Jo, Lots, beti irabazten duzu. Nerea, gehiago praktikatu behar duzu. Bueno, zer jartzen dugu tonean. Begira, nerea. Kaixo Makuziko kuadrilla. Hori gu gara. Zer moduz? Ara, badakigu handik eta hemendik aritzen zaretela zuen ate magikoan eta gaurkoan gurera gonbidatu nahi zaituztegu. Esperientzia berezi bat bizi nahi baldin baduzue zatozte behan atxikita uzten dizkizu egun koordenaderetara. Zoragarria izango da, harridura ikurra. Zuen zain egongo gara, puntu. Ara? Hau, bai, nerea, zoragarria izango da, Eutsi mesedez, Lots guazen ate magikora, nerea, sartu koordenadak. Ez, Pots, ni gaur ez noa, Lots, ez dakitu lertu duzun, zoragarria izango dela jartzen du. Pots, nik gustora nago gaur etxean jolasean, bilatu beste norbait, ni gaur hemen geldituko naiz. Nerea, zuk nahi duzu? Ni Lotsekin geratuko naiz jolasten. Baina norbait aurkitzen baduzu atea zabalduko dizut. Galdetu Itzaskuni? Itzaskuni? Zer iruditzen? Beste bideoia magiko bat, ez nahikoa izan nuen atrakzio parkearekin. Xabizaun, proposamen badauka zuretzat. Txan, barkatu momentutxo bat. Bai, esan? Lot, seguro ez duzula etorri nahi. Agian bihar edo etzi, baina gaur ez, Pots. Gainera, koazen ikusten ari naiz Makusin. Bai, hori da, nahi duzunean. Bai, segidan nago zurekin, Pots. Itzaskun animatu, baina oso ondo pasatuko dugu. Pots, esan dizut ez gainera oso lanpetuta nabil nire erronkak prestatzen. Itzaskun, mesedez. Ederki, bazure deiaren zain izango naiz. Aio. Pots, esaidazu. Sarizan, nahi duzu nirekin bidaia magiko bat egin. Ara, nora? Bai, norbaitek esperientzia zoragarri bat oparitu dugu, zabeza, baina beste guztiak lanpetuta daude eta inorrez dator nirekin. Txan, esperientzia berezi bat? Ba, ez du itxura txarrik. Pots, ni jago nahi zurekin. Ai, ama, benetan Sarizan. Noski, Egin nuen espero eskerrik asko guazen nereari izango diogu. Nerea, aurkitu dut bidaiarako laguna. Xabizaun, zu joango zara berarekin? Noski, nerea, abenturen erregearekin hitz egiten ari zara. Ados, elkarrekin joan nahi baduzu, nik ez du kontrakorik esango. Ai, ama, eta nerea nora joango gara zeur doritasun. Oraintxe ikusiko duzu, Pots. Ai! Ea. Tira! Ate magikoa irekita, aizue ondo pasa eta bueltan ez egia zuen nork egin dizun oparia. Zalantzari gabe nerea! Agur! Agur! Ai,
Bai, Xabizan, badakin non gauden. Nire lagunek egin digute gonbidapena. Benetan, ze ondo! Ai, Iratxe, begiratu, etorri. Iratxe! Aspaldiko! Aizu galdera bat, zuzara gutun sekretuaren egilea? Noski, azkenengo aldian esnearen bila etorri zinen, ezta? Eta gozari horretan erabili genituen elikagaiak nondi datozen erakutsiko dizkizuet. Epa, ze interesgarria. Bai, Xabizan, hain zuzen ere aurreko bizitan hori ezagutzeko gogoz geratu. Horregatik gonbidatu dizuet. Izue bas gaitezen, ezin dugu denborarik galdu. Ea ba, guazen, etorri nirekin. Botx! Guazen! Kaiku baserria Oiardon kokatzen da, Araban, eta hemen behien esnea jasotzen dute. Behiak ikuiluetan egoten dira, eta ondo zainduta daude. Pentsa, koltsoia dituzte lasai egoteko, arrabola masajeak hartzeko, apatxak ere desinfektatzen dizkiete, bostizarreko hotel baten parea izue. Eta ikuiluan egoterik nahi ezpadute, baserrian dauden larre berdetara joan daitezke. Behi jaten dituzten elikagaia gainera, larre hauetatik hartzen dira. Eta ondoren, ongarri gisa ematen zaizkio bueltan lurrari. Hartuta eman tartu. Baina, Iratxe, hori zer da? Robot bat ematen du? Hori da, robot bat da. Begira, behiak beteta daudela sentitzen direnean, joaten dira robotera eta automatikoki gesti egiten dira. Eta hori ematen dio denbora gehiago baserritarrei beste gauza batzuk egiteko. Orduan prozesua hemen bukatzen da. Ez! Gero robotak hartzen duen esnea, gure kamioiak hartzen dute eta gertu dagoen fabrikara eramaten dute. Eta bertan ontziratzen dituzte? Hori da. Hortik ateratzen dira kaikuko esnebrikak edo jogurtak esaterako. Aizu Iratxe gauzapiatik hasi ditugu, Bai, eta lotx non egon garen konturatzen denean, inbidia jota egongo da. Aizu, saio zuio etortzeko. Lotzu gomendatuta dago eta beste guztiak ere bai. Ira? Oso ondo! Ara, ireki da zuen ate magikoa. Bai, Xabizan, guazen! Bai, goazten beran dutu baino lehen. Iratxe, eskerrik asko bizita. Mila esker. Zuei, horren arte! Ai, Xabizan, zer jatorra Iratxe, ezta? Aizu, nerea, lotxita ikaskurek non egon garen jakiten dutenean. Tira, botx, goazen. Iapa! Kaixo lagunak, zer moduz aritu zarete jakin duzuen nor zen opariaren atzean zegoena? Noski, kaikuko lagunek egon gara, bai, sekulako pari egin digute. Ara, ze jatorrak? Bai, eta gainera gauzapiatik hasi ditugu beraiekin. Nerea, etorri egin behar zenuen. Ja, jakin izan manu. Lasain ere guk kontatuko dizugu bertan ikasitako guztia orain. Alere saiatuko gara inbidiarik ez ematen, lasai. Izasko, baina zertan amazu buru gainen, zertan ari zara? Nire aste honetako erronka probatzen ari naiz. Eta zertan jarri dituzu zure lehiakideak? Begira, edalontziak jaurtitzen jarri ditut, baina nahiko modu berezi batean. Ikusten dut, bai. Egia esan ni baino desente hobeto aritu dira. Ikusi nahi duzu? Noski. Bante. Kaixo maiteak, zer, gustatzen nire moda berria? Ez da moda berria, baina gure gaurko lehiakideak hau jantzi beharko dute gaurriko erronka egiteko. Ikusi nahi duzue? Guazen! Erronka non? Izaskunan! Joko gozez perrez ditugu gure gaurriko lehiakideak, nire eskuinaldean talde naranjako kideak, eta nire eskeraldean talde urdineko kideak! Aizue, Katalin, presa dute gaurko gure super erronkarako! Bai! Ea gaurko erronka oso barregarria izango da. Banatuko dizkizuedan, galtzen barruan pilota bat sartu beharko duzue. Ondoren, galtza buruan jantzi eta buruarekin parean dituzuen edalontziak jaurtitzen saiatu beharko zarete. Minutu bakar batean, edalontzi gehien jaurtitzen duen taldeak irabaziko du. 3, 2, 1, denbora! Katalinek bota du lehenengoa eta segidan gainera. Nei zitzaiten zaila, botatzen nola alde batea eta beste aldea jutezala pelota. Ere, nahiko
oso parekatuta doa kontua. Trukoa da pelota lurrean uztea eta botatzea. 30 segundu gelditzen dira! Nahi emate ziaten, media pixkat doblauta orduan zaila ite zitzaiten ipintzea burun. Amaitu da erronka egin dugu zenbaketa honezkero eta hauek dira emaitzak. Talde naranjak 9 edalontzi bota ditu! Eta talde urdinak ea zenbat edalontzi bota dituzuela uste duzue? 11! Bai, zuzen ere, talde urdinak 11 edalontzi bota ditu! Beraz, talde irabazlea, talde urdina! Badut oparitxo bat zuentzako, Makusi Play jolasa! Baina guztion artean jolasteko, talde naranjarekin jolasteko ere bai ados, Katalin? Bai! Guztion artean jolasteko? Bai! Katalin eta guztiok izan ere, parte hartzea da garrantzitsuena! Hurrengo zaion arte, agurragor! Adibili, Pua, Lotz! Ikaragarria izan da. Nirekin etorri behar zenuen. Ba, ni ere oso gustora egon naiz hemen, nerearekin Makusi Playra jolasten aritu naiz. Ba, nik pila bat ikasi dut. Baina pila bat, Ba, nik geure mitologia liburua irakurri dut eta asko ikasi dut. Irakurtzea oso aspergarria da, Lotz. Baina ikasteko oso modu ona da, eta Euskal Herriko mitologiaren inguruan asko ikasi dut. Ba, nik gauza horiek guztiak badakizkit, ze bideoklip bat egin nuen horren ingurukoa. Nik ere egin nuen bideoklip bat horren ingurukoa, Pots. Ba, nirea politagoa da. Ez, nirea politagoa da. Aizu ez bai txoro da hau. Bideoklipa elkarrekin egin zenuten. Ba, horra arrazoi duzu. Bai, hori ere egia da. Aizu ez iruditzen zaizue gaurko saioari amaiera ematen badiogu bideoklip honekin. Baina nerea zondo harilkatuta, ze hona zaren. Bai, niri ere, ondo iruditzen zait nerea, baina onartu nik abesten ditudan zatiak politagoa dira. Lotz? Broma da, Pots, lasai, txantxa. Tira balagunak, geure mitologia bideokliparekin utziko zaituztegu. Hurrengo astean ikusiko gara eta gogoratu bitartean izan bihurri eta eutsi goiari! Ez ditugu guztiak hemen ikusiko Lara-la-la-lai, lara-la-la-lai, lara-lai. Irudimenak ez bailiguke utziko Tartalo bizapuzka ta begi bakarra Jendea izutzea da nahi duen bakarra Lara-la-la-lai, lara-la-la-lai, lara-lai. Baina alere ez hain pertsona txarra Saltzen bada itxasora, berdin du itxasbera edo itxasgora Lara-la-la-lai, lara-la-la-lai, lara-lai. Etxean gelditzea hobe izango da Sugar, sugetzarra, aitzulotan bego Azerre ipintzerik ez dugu espero Lara-la-la-lai, lara-la-la-lai, lara-lai. Ekaitza egiten baitu aserretuz gero Aize horrei ostadar da modu askotan Marikusi izan dut herri hontan
inurri, egun osoan da bilkorri eta korri, laralalalai, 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 ezetz gelditu hankak bihurri txorri. Artaldearen lagun ta otxoen etxai, hartzainak basak jauna ez du rutinai, laralalalai, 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 hartzainak maite dute eta guk ere bai. Ai, ateankak dituen emakume liran, bere hile aurrazten egongo da orain, laralalalai, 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 lamiak erreketak dauzkagu gure zain. Sorginen ibilerak, zeruta lurretik, sasien gainetik eta odeien azpitik, lara, lara,